Ikusgai daukagun erakusketa hau, proiektu luzea izan da, Bordinolarei esker gauzatu izan dena, eta ez da erresa labur biltzea, baina Ignacio Agirreren argazkiak ditugu ikusgai, hemen Legazpikoak gehien bat, eta hauxe dugu bere erretratua. Ignacio Agirre Montegi, bere aitke Igaralde Garakoa baserrin jaio zen, hemen Ignacio bere arreba Carmenekin azaltzen da. Ignazioren aitea Legazpikoa, Igaralde Garakoa baserrikoa. Kubara jun eta ondo irten zitzaion asuntu, eta, Ignacio Madriden jaio eta gustua bizi izan, errentak zituen, bere aitea aberastu dintzen Kuban, eta orduan Ignaziok bai Madrid, Legazpi, Deba bisitatu zituen, zeharkatu zuen Afrika iparraldea, penintxula osoa eta Europa erdia. Hemen daukagu Ignacio, Zumarrako tren geltokian bidaiaria Ignacio. Bain dela 120 urte inguru egindako erretratuak argazkiak ditugu, Zumarraga irakurtzen da hor, bi geltokiak, tren geltokiak, eta Ignacio bat trenean, edo zaldian, edo baita ere hegazkinak ditugu. Legazpiko irudia non Urbia, Paternina banda azul botillarekin, estampa Legazpikoa, baita ere ardo botillarekin, Zabaleta baserria, Legazpin, edo Elizako akolitoak. Honako hau 1900 urtean, Legazpin egindako erretratua. Historio guztia hemen hasten da, Iturrandi etxea. Korreos, udaletxe parean ezagutzen dugun etxea, bere aitak, Ignacio Agirreren aitak, bere anaiari erosi zion, Igaralde Garakoa baserriko anaiari, eta hor bizi izan zen Ignacio Legazpira etortzen zenean, Iturrandi etxean. Hemen dakagu beste irudi bat, Iturrandi etxe parean, Eliza parean, eta bere hiru ilobak, Emilio, Gaspar eta Álvaro. Ignacio mutil zaharriltzen, eta bere hiru ilobak hainbat iruditan azaltzen dira, hemen udanan ditugu, udalaitza atzean dela, eta Legazpin egon zenean, hainbat pertsonai ere atera zituen, hemen dakagu Patricio Lorza, papelerako jabea, eta hor ikusten dugu Legazpi, lau baserri besterik etzeneko garaiura, ez? Edo Galdoseko gurutzea, volanteak edo gurdi horiek, non Legazpi eta Aurretxu elkartzen zituen Bidexkan eta Galdoseko gurutzea. Honako hau dugu Legazpiko ezagutzen dugun argazki zaharrena. Iñaki Zelaiak 1977 urtean argitaratu zuen Legazpi liburuan, eta, lau baserri zirenean, oraindik Legazpi. Oso irudi potentea, dokumentua eta etzindaria. Irudi gehiago, materiale guzti hau, iturri ezberdinetatik jaso dugu, eta honako irudi hauek berriak dira. 2021 eskuratu genituen. Honako hau Apatxo baserri azpian, baserri baten festa, Pioren etxea, edo Motxorron, edo Bikuña Jauregiaren ataurrean ateratako erretratu dotore hau, dama hauei, edo Ajuez baserriko beste estampa hau, denborak zetasunak irudia janduen, baina nolako kutsu edo ikutsua ematen dion. Udana partean, gurdikarretarekin, edo kaseta batean, edo garai batean, udaletxea zen parean. Irudi berri, zaharrak. Edo, orain dela gutxi berrizkeratu direnak.
Donostiko irudiak Ignacio Legazpin egoten zan, Deban ere, bere arreba Carmenekin, baino, kasu honetan Donosti Maria Cristina Zubia, eta hemen Kontxako hondartzan, nun kasetak, jendea uretan sartzeko, erreginak bere kaseta erreala zuen, nun idiekin uretan sartzen zuten, erregina bere baino hartu eta berriz ere ateratzen zuten, edo irudi oso bitxia, nun hemen ondarretako ondartza ikusten dugu, Igeldoko funikularra, eta hemen eraikin hau ondarretako kartzela, garai hartako kartzela. Leopoldo Zugaza fotomuseuneko zuzendariak argazkia ikusi zuenean esan zuen, hori kartzela da, berak sekula ez zuen argazki batean kartzela ikusi Donostikoa. Dokumentu aldetik, hemen kriston balia dakagu eta ondarea. Beste irudi bat, Kontxa, Irla, eta baita ere, denboraren poderioz irudia nola janduen, olatuak dirudite, kutsu surrealista edo piktoriko ematen diote, baina azken finean dokumentua hor dago. Bi argazki ageri dira, hau irudi estereoskopikoa da, nun bi argazki ateratzen ziren bide batez, une berean, eta begien arteko distantzia bat duten bi objektiboekin. Gero, bi irudi horiek bisore berezi batzuekin ikusiz, irudia hiru dimentsiotan ikusten zen. Garai hartan, burgesiak, dirua zutenek, eta denbora zutenek argazkia egin alzezaketen. Gaur egun demokratizatu da, baina garai hartan irudi familiarrak edo baita ere erotikoak eta pornografikoak ikusteko erabiltzen zituzten aldunek. Bueno, aldunek baita ere Biarritz, Ignacio Biarritzen, Donostin bezala, garai batean, Biarritzera joan zen, eta esan bezala ez Legazpin soilik, peninsula osoa zeharkatu zuen, eta hainbat herrialde bisitatu zituen. Irudi hau ere dokumentu bezala oso garrantzitsua da. Bleriot, hegazkin bat, Paben Po, bai? Nun hegazkin honek, Mantxako kanala zeharkatu zuen lehenengo hegazkina izan zen, eta hegaldi hau historikoa omen da. Baita ere, dokumentu gisa, hor dugu bere aportazioa. Honako hauek Lourdes, peregrinazioak, hemen jarraitzen dute oraindik herrian Lourdesera joaten, edo honako irudi zoragarri hau Marseillan egindakoa bikaina. Ez dakat hitzik, deskribitzeko, konposizioa, kontatzen diguna, eta hor dagoen guztia. Bere begirada, urruna, timidoa edo beldurtia, baino garai hartako oitxurak edo kostumbrismoa jasotzen zutenak. Marseillako beste estampa bat, Iluna barrean, edo honako hauek Burgosekoak, jendea kalean, erreportaia, begirada urrun hori, nun gerturatu gabe, baino jendearen ohiturak jasotan zituenak. Zaragozan honako hau, Alfonso Amairu erregeari eskainitako arkua, txakurtxoa hor paseoan, en bere puntua duten irudiak. Honako materiale hau, Julia García Mora, Madriden biziten Ignacio Agirreren aideak, guaindala, 2023 urtean kontaktatu zuen erekin, interneten aurkitu zuen materialea Ignaziori buruz, eta bere izeba batek Suizan irudi hauek zituen. Hau, aide bat, hemen, ume hauek, Juliaren amona, omen da txikitan, eta eskuetan duen funda hori, kamera estereoskopikoaren larruzko funda da. Hau, Deban, nire ustez eginda dago. Irudi bitxi bat, Ignacio trenean bidaiatzen zuen, eta trenaren eraikinak, hemen umeak lanean daude, nire ustez 13-14 urteko umeko eskorrak besterik ez dira, beste irudi estereoskopiko bat. Trenak berriz ere Pajares, edo honako tren hau elurrarekin, eta hau zen Leon
provintzia, txuleta behar dut, zeren herria da Bustongo de Arbas, Leonen, 1300 metro inguruan dagoen herri batean. Alde batetik bestela zebilen, Ignacio, Oviedo. Pentsa dezagun guzti hau dena, lehenengo, Europan ditugun argazkiak, Europakoak, dira, bi gerrate aurretik ateratakoak, eta estatu mailan penintsulan egin zituenak, gerra zibilaren aurretik egin zituen dokumentu gisa duten balioa, Oviedo, edo ikuspegi hau. Hemen katedral gotikoaren ikuspegia kontrapikatu batean, ikuspegi ausarta, Tajoren postal ezagun dugun irudi bat, Tajotik, pasatzen gaituk, honako irudi hauek, Granadako Alhambra, eta Andaluzian ere, ditugu, Granadaz gain, hainbat irudi gehiago, Córdoba, Mezquita, hainbat ikuspegi, honako hau, Cádiz, Sevilla, Ferian, eta Trianako zubia, irudi honekin beti esaten dut zer nolako konposizioa, ikuspegia, oreka, argazkilariaren begirada, bikaina. Argazkilari ona, naiz eta begirada beldurti edo urrun hori izan, bere xarma daka. Kuriosidadea, honako irudi hauek Madrilen Argamasillan eginda daude, eta irudi hauek 1900 urtean, maiatzaren 28an egon zen eklipse batean eginda daude. Hemen daukagu Benemerita, zaldi gainean, eta hemen dugu jendea eklipsea begiratzen. Gero, erakusketan ez ditugu jarri, baina badaude eguzki eklipsatuaren irudiak. Eta honako hau, erretzen ari dena eta kamerari begira, Ignacio Aguirre argazkilaria dugu. Tipoa posatzen ari da, norbaitek erretratua egin zion, edo norbaiti eskatu zion erretratua egiteko 1900 urteko eklipse horretan. Madril, Manzanares, erropa garbitu berria, erreka ondoan, edo erramu igandea, Madriden ere, eta irudia oso bitxia, Madrid, Primera Comunión de Constancita, bere joba. Ben ikusten dugu, neskamea, ume txikiarekin, Constancita, bere jantzi dotorearekin, gurdia, emakume dotore bat, eta atzean, casa especial para equipos de novia. Berriz ere, Emilio Gaspar eta Álvaro. Hor ditugu, Casa de Campo, Madrid, eta argazkilariaren itzala, bere presentzia. Hemen berriz ere, argazkilariaren itzala, nun Baza, Granadako probintzian, irudi, erreportai irudiak, nun jendea kalean, umei hainbat erretratu egiten zizkien, honako hau Murcia dugu, baita ere, jendea kalean, gurdiak, garai hartako bizitza jasotzen zuen. Eta gero ja, Europara goaz. Hemen, galdu den irudia hau, emakumeak, arropa garbitzen, iturri baten, urrunetik, aterata, begirada horrekin, badirudi, erropa garbitzen aurarekin, da badirudi urak irudia janduela. Vatikano plaza, eta San Juan de Letran, Eliza baita ere Vatikanoan. Argazki kamera honekin, instantaneak egiten zituen, baina baita ere aukera ematen zion, argi gutxi zegoenean, tripodea erabili, eta, ikusi aldaiteke, zeharo galduta dagoela irudia, baina kutsu fantasmagorik hori edo puntxua ematen diola. Hemen Venezia, Venezia daukagu, gondolak, eta Veneziatik eta Erromatik Suizara goatz, berriz ere Ilun Navarrak, bere lagunak, pertsonai dotoreak, eleganteak, eta berriz ere, Suiza dakagu, eta honako hau Luzerna dugu, eta goatz, hemen jarri ditugu Tangerreko irudiak, Ipar Afrikako irudiak, nun Tanger, zokoa, hemen
bere lagunak edo hemengo pertsonaia fokoan, eta honako hau bitxikeria esaguira, Marruekosen ere. Irudi hau autokroma bat da, koloretako argazki bat. Autokromak 1907 urtean hasi ziren komerzializatzen Lumière anaiek komerzializatu zuten autokromoa. Lumière anaiek zinema asmatu zuten. Eta kolorezko lehen prozesua, honako hau, kristalezko xafla bat zen, kristalezko objektu bat, 9 bider 12ko kristal bat, nun irudia koloretan zegoen. Hemen, zeharo galduta dago, autokromak zetasunaren poderioz, kolore horiska edo berde hauek hartzen dituzte, baina honako hau esaguira dugu Marruekosen. Hau, 1910 urtean eginda egon ziteken. 6 argazki inguru daude autokromak koloretan, oso galduak. Baina, jakin dezagun, Ignacio Agirrek argazkiak koloretan egiten zituela, guain dala 100 urte baino gehiago. Autokroma horiek komertzializatu ziren 1930ko urteraino. Eta gero ja beste prozesu batzu etorri ziren, baina benetan bitxia da. Oso bitxia, eta azkenik, edo amaitzeko, hemen ditugu Frankfurteko irudia ja Alemanian, nun erakusketari esan diogu esaguiratik Rineraino, eremu geografikoa zein izan den, bere ibilbidean, honako hau Frankfurt, eta hemen Rin ibaia, suposatzen dugu Rin dela, zeren itxasontzea dira, eta gero loteak ere, edo argazki multzoak azaldu zirenean, hainbat dokumentatuta zeuden, datatuta, beste batzuetan ikerketa lan egin behar izan da, baina azken finean hemen daude 89 argazki, ia 600 inguru ditugu bilduma honetan, Burdinolak jaso duen ondare honetan, eta ikusgai duzue azaroaren 22 arte. Legazpiko kulturetxean, arratsaldeko 5:00 8:00 bitartean. Esker mila, hemen parte hartu duten guztioi, proiektu honetan, eta baita ere, Legazpiko udaletxari argazki kopia berriak egin ahal izan ditugulako erakusketa honetarako. Plazer bat.